Kaixo, Marta Elbira naiz eta AEK jendea egitasmoa aurkeztuko dizuet. Lasarte horian gaude Juanma Iturriondorekin. AEK jendea dugu Juanma eta beste askok egin duten bezala, Juanmak bere burua euskaltegi batean euskaldun du eta gaur egun euskaraz bizi da. Garrantzitsua da izena eta aurpegia jartzea AEKan esperientzia aparta bizi izan duten pertsona horiei. Beraz, ezagutu dezagun Juanma. Lehenengo kontaktua euskaltegiarekin? Bale, pues lehenengo kontaktua euskaltegiarekin izan zen soldadu euskatik etorri eta gero. Begira? Soldadu euskara jo nintzen 19 urtekin, eta itzuli nintzen 21 urterekin. Gero lanean hasi nintzen, eta lanean nengoen bitartean euskaltegira joten nintzen. Berez, aurkitu nuen lana, gauez egiten nuen lana, eta goizean, lo egin barik, joten nintzen euskaltegira, goizuko behatzetatik ordubiak arte. Jesus! Bazkaltzen nuen eta oheratu egiten nuen. Zertako erabiltzen dezu euskara? Bueno, pues, gaur egun, ja urte dezente pasatu dira, ikasi nuenetik, eta denentzako, bai lantokian, bai lagunen artean, gero naiz eta Lasarte Eratarra izan, usur bilen bizi naiz, eta oso herri euskalduna da eta jende gehiena euskara egiten duenez, pues, erabiltzeko aukera paregabea daukat. Eta bai gero futbolean ere, bueno, futbol entrenadorea izan naiz. Umeekin, euskeraz? Eta beti 25 urte pasa ditut entrenatzen eta 25 urte horiek euskeraz entrenatu dut. Euskarak zenbaten dizu? Bueno, niri euskara eman didana izan da askatasuna. Zeren eta euskara ez nekienean mugatuta nengoen zenbat tokietan euskara hizkuntza ez nuelako ulertzen eta ez nuelako jakin. Eta txori batek esan dit tituloren bat edo prestatu dezula? Izan zen kasualidade bat. Osea, nik euskara hitz egiten ikasi nun duela 27 urte, gutxi gora bera. Euskara ikasi nuenetik egin dudan bakarra izan da hitz egitea. Kalean entzutea, jendearekin egotea eta euskaraz egin. Eta ikasi dut, euskararen erabilpenarekin ikasi dut gehiago. Nire maila handitu da, kalean erabiltzen hizkuntza, lantokian erabiltzen hizkuntza. Eta batez ere, futbol entrenador nintzenean, euskaraz entrenatzen nuenez, nire maila hilo zen. Eta duela 2 urte erabaki nuenean futbola entrenatzen ustea, denbora libre neukanez, nire euskararen maila hobetzeko apuntatu nintzen euskaltegian. Ze tituloa? Ez, baina nire helburua zen inongo titulurik ateratzea. Baina behin euskaltegian kokatu nintzenean, kontuatu nintzen, nirekin zeudenak eskolan, ni baino gehiago ez zirela. Eta ikusten ari nintzen, aurkezten ziala beraiek, PLE bat edo PLE bi ateratzea, eta batzuk ikus ateratzen zituztela, ez? Zergatik ez? Nik esaten edo aldetzen egon nire buru, eta niri zergatik ez, ez dute zer galtzen. Orduan, ikastaro bukaeran, erabaki nuen PLE bira azterketara aurkeztera. Eta? Eta atera nuen lehenengoan, inongo arazorik gabe. Eta, bueno, AEKak lagundu dizu irekiagoa izaten. Bai. Ez? Bai. Eta lotza hori ere baztertzeko. AEK zalea orduan. Bai, AEK. Amorratua. Bai, porque azken finean AEKak izan da eman didana aukera euskara ikasteko eta jakiteko. Orduan ni beti zorretan egongo naiz AEKarekin beraiek irakatsi didatelako euskara, ez? Zer moduzko giroa aurkitu duzu horrelako geletan? Oso ona, beti lagun asko egiten dituzu, euskaltegitik kanpo ere harremanak onak egiten dira,
eta oroimen oso ona dauzkat. Zer sentitzen duzu? Lasarten bertan zaudenean eta euskera hasten zarenean eta gaina oso ondo da. Harro, gainera zenbat ezagunak ere ikusten nautenean nola moldatzen naizen, ze errestasunarekin edo ze trebetasunarekin. Esaten dute, non ikasi duzu? Hain ondo hitz egiteko. Gustora eta bai, harro, bai. Ba, zoriona, Juanma. Eskerrik asko.